azken bola danetan gaizki sentitzen naiz, eta ez dakit zer pasatzen zaidan. Joder. Begira, nik uste nuen atzo TikTok bat. Ai, nik ere. Arazo mentalak sortzen dira batez ere emozioen gora bera gatik, eta jendea oso gaizki dagoenean. Horregatik, zentro bat nahi dugu Gasteizen. Bigarren mailan inguru, nire fisikoekin zaitzen ziren, eta horrez kauz ez nuen jaten egun batzuetan. Nire likadura guztiz aldatu nuen beste pertsonen gatik. Hau bezalako kasu asko dela Gasteizen, horregatik zentro bat behar. Gure iretu iriko proiektua KM mentala deitzen da, eta osasun mentalari buruzkoa da. Gure helburua pertsona gazteak informazioa eta baliabide desberdinak edukitzea da arazoen aurrean irtenbideak daudela jakiteko.